Bideo honekin hasten gara progresio aritmetikoaren lehenengo gaien arteko baturaren formula aplikatzeko ariketak. Vale? Hengo ditugu, 73. orrialdeko 5, 6, 7 eta 8 garren ariketak. Bueno, gogoratu formula, daukagu hemen, bai? Lehenengo gaien batura, kalkulatzen da beti, lehenengo batuz, lehenengo eta azkena, gogoratu gauzek egiten zuena, lehenengo eta azkena, zenbat bider, n biren bider, orduan bideren ez atibi egin behar du. Vale? Bueno, orduan, lehenengo gaia, lehenengo ariketa da. Zenbat da, eunetik beherako zenbaki bakoiti guztien arteko batura. Bueno, orduan, idatziko tamen SN-ren formula, gero, jakiteko zeintzuk elemento behar ditugun. Bueno, argi dago, formulari begira, behar dituguna dira, lehenengo gaia zein dan azkenengo gaia, baina azkenengo gaia jakiteko zein dan, zenbat gai batu behar ditugu. Vale? Bueno, orrun, lehenengo, eunetik berako zenbaki bakoitien progresioa, da progresio aritmetiko bat, non lehenengo gaia, da lehenengo zenbaki bakoiti, hau da, bat, eta B, diferentzia, zenbaki bakoitien artean, diferentzia da bi. Vale? Bat, 3, 5, bueno. Bakarrik faltatzen zaigu, jakitea zenbaki bakoiti diren, 100 baino txikinagoa direnak. Bueno, batetik 100era, bakigu daudela, zenbaki bakoiti eta zenbaki bikoiti kopuru bera. Vale? Oda, 50 zenbaki bakoiti eta 50 zenbaki bikoiti. De acuerdo? Badakigu 50 zenbaki bakoiti daudela, eunetik beherako zenbakia direnak. Vale? Horren eskatzen dugutena da, S 50 kalkulatzea. Horretarako lehenengo, A 50 kalkulatu behar dugu. Vale? Formula, idatziko eta formula hobeto. A bat, gehi A 50, B 50, zati bi. Horren, behar diztun datuak dira, lehenengo gaia, 50 garren gaia, izakabo. Arinago, kalkulatu bera izan dugu, zenbaki bakoiti dauzen, eunetik berakoak. Bueno, orduan, zein da 50 garren gaia? Lehenengo gaiari, gehituta, 59 bider, diferentzia. Vale? Hau da, hemen da, 98 gehi bat, bagenekien azkenengo zenbaki bakoiti, izan bazala 99. Vale? Bueno, orduan, batura izango da, bat, lehenengoa, gehi azkena, bider 50, zati bi. Kasunetan da, 100 bider 50, eta 5.000, zati bi, 2.000 eta 500. Vale? Imagina ez daukagula hain argi kalkulatzea zenbat gai diren batu behar ditugunak. Bakigu zindan lehenengoa, bakigu zindan azkena, baina azken hori ez dakigu ze lekutan dagoen. Vale? Orduan, zelan jakin zindan N? Bueno, haingo genuke. 99 izan behar da, hau da, AN, etzuetamen formula, AN da lehenengo gaia gehi N-ken bat aldiz D. Kasunetan, 99 izango da, lehenengo gaia bat gehi N-ken bat aldiz bi. Eta ametik, askatuko genuke bi, N parkatu. Bat hau, bestatera kentzen, 98 berdin, bidetzen baditugu hauek, da, bi N ken bi, ken bi hau batzen ona, hau da, 100 berdin bi N, horrek izan dau N, 50 dara. Bai?
gure kasuan, zenbaki bakoiti dauden eunetik beruntz, hori logikarekin atara dugu. Eta 50 zirela. Batzutan, imagina, eskatzen digutela, zenbat zazpiren multiplo dauden bi eta 3688 artean. Hor oso komplikatu da jakitea zeintzu dira, bale? Orduan, egin beharko genuke metodo honen bitartez. Bueno, kasu honetan, lehenengo eunetik berako zenbaki bakoitu guztien batura 2005.